Kaixo, hirugarren atazarekin jarraituz, urratsetan ikusten dugu Intefeko aztertzen ari garen Intefeko baliabide horren inguruan audio bat grabatu behar dugula egin dugun azterketaren inguruan. Egin dugu nik baliabide hau aukeratu dut, honen inguruan bete ditut fitxak eta egin dut azterketa bat. Orain, ateratako ondorioekin egin beharko nuke audio batean grabatu egin dudana nolabaite fitxa egiten, balorazio bat egin. Komeni da aurrez idatzita eskematxo bat eukitzea audioa grabatzen hasi aurretik. Nik hartu dut eta egin dut eskematxo bat. Hasieran fitxa teknikoa, hemen fitxa teknikoan badaukat zein ikasgaietarako, izenburua, zein mailetarako eta bar. Eta erronka edo desafioa nolakoa den. Beraz, komeni da lehenengo gauza gure audioan aipatzea Intefeko eduki badela, izenburua, zein ikasgaietan eta zein mailetan. Eta gero joango ginake fitxa honetan aipatzen joan geran aspektu nagusienak aipatzen. Ez dago dana azaldu beharrik, baina nabarmenena aipatzen. Eta komeni da hori lehenengo idatzita eukitzea eskematxo bat, audioa grabatzen hasi aurretik. Egingo dudana da audioa grabatzeko aplikaziora joan. Aplikazioa da oso aplikazio simple bat, hemen fitxan badaukazue, klikatzen baduzu hemen, Bokaru. Honi eman eta nahikoa genuke. Zer egingo dut? Emango diot honi, emango diot mikrofona onartzeko, eta joango naiz eskemara. Eta hemen joango naiz deskribatzen, hemen apuntatuta dauzkadan guztiak. Amaitu ondoren eta agurra esan ondoren, stopi emango diot, eta grabatutako nire balorazio hori egingo dut esteka jaso. Hemen dago esteka, kopiatu dut, eta joango naiz atazara. Atazaran beran, hemen dauzkat lehen igota dauzkadan eskatu dizkidaten gauza guztiak, baino hemen kontrol V emango diot, itxatziko dut, lehen kopiatutakoa, eta honi esango diot esteka sortze. Kontrol V berriro, ireki leiho berri batean, sortu esteka. Listo. Jarri dut nire balorazioaren audioa. Klikatuko dut nirea dela esateko, eta listo, gorde aldaketak, eta bukatuta egongo litzake. Agur.